Something that's not belong to you. Try it once and fail again. 'Cause every rose has its thorn, but every thorn has its rose. Get to know all your scars, not just the ones they love. 'Cause every rose has its thorn, but every thorn has its rose. Get to know all your scars, not just the ones they love. Take our breath just one time. Try to feel somehow. Something is not part of you. Something that's not belong to you. Try it once and fail it again.
Kaixo guztioi. Seminarixoan zauden bitartean, gogoratu telefono mugikorra itzalita edukitzeaz. Bestalde, seminarixoan COVID-ari aurre egiteko neurri guztiak jarraitu behar dira. Seminarixoan zauden denbora guztian, musukoa jantzita eduki beharko duzu. Aretoan, ezin da ez jan, ez edan. Horretaz gain, beharrezkoa da segurtasun distantziak mantentzea. Etxe berekoak elkarren ondoan eseri ahal izango zarete binakako eserlekuetan, baina besteekiko metro eta erdiko distantzia mantendu beharko duzuen aita ez. Jakin ezazu emanaldi hau grabatua izan daitekela streaming bidez, udaleko webgunetik eman edo ondoren eskegitzeko. Emanaldiaren bukaeran irteera mailakatua egingo dugu, lehenengo lerrotik hasita atzekoetara. Irteeran ere beharrezkoa da segurtasun distantzia mantentzea. Eskerrik asko. Bueno, kaixo, Xabi Arresen naiz, txakurrezitzailea, adiestrador kanino esaten dana, hortaz aparte, técnico en modificaciones de conducta eta comportamentalista kanino. Eta instruktore kurtso batzuk ere inditut, detekzioko, baina gaur emango deune hitzaldie, izango da txakurren hizkuntza ulertuz, conociendo el lenguaje de los perros, horregatik, bueno, comportamentalista kanino edo arlo hortatik jungo naiz pixka bat. Ez dakit nahiago dezuen euskeraz edo erderaz? Indiferente. Vale, pixka bat banatuta ingo dugu, bai? Nik, bueno, aurkezpenak eta erderaz jarri ditut, orduan jungo naiz igual bi hizkuntzatan. Vale? Gehien bat landuko deuna da hemen, señales de calma edo, bere momentu modan jarri zan gai hori pixka bat landuko dugu. Baina nola interneten bastante matxakatuta daun, horrek ze ondorio ekartzen ditun, batez ere ikusiko dugu, bai? Orduan, guazen lehenengo irudira. Vale? Bueno, bida, hemen jartzen detena da, pixka bat, estruktura sozial. Hemen gustatzen zait betik esatea, txakurrek eskema bat oso erresa, eskema bezala erresa aukitzen dutela komunikazio aldetik. Bai, arlo batzuk zapatzen dituzte, gero horik, evidentemente, interpretatzea, hori da pixka bat zaie, baina komunikatzeko eskema oso erresa da. Hiru estruktura horiek gehien bat mantentzen dituzte. Estruktura komunikatiba, gero landuko ditugu beste. Bigarrena, señales de calma edo hizkuntza beraiena, ze keinu erabiltzen dituzten, arlo bakoitzentzako, eta gero zirkulos de confianza. Zirkulos de confianza, ikusiko duen bezala, guk egunero ikusten ditugu. Gure txakurrekin edo kalen dauden txakurrekin. Baina, segurasko ez gai izaten horik interpretatzeko. Goazen lehenengoa, estruktura komunikatiba edo esaten dena. Pasatu mesedez? Vale. Bueno, hau da pixka bat, beraien eskema, lehena bosteten nizuena. Gaina, irudia asko gustatzen zait, hori da betik egiten dutena. Beraiek komunikatzeko garaien betik galderak egiten dituzte. Ez da beraiek keinu egiten dituztela, egia da, bakoitzak bere burue lasaitzeko erabiltzen dituztela keinu asko, baina batez ere egiten dutena da betik galderak egin besteri. Eta, segun eta zein dan erantzune, aurrera pauso batzuk ematen dituzte, atzea pauso batzuk ematen dituzte, edo zer gauza. Orduan, hor ikusten duen bezala. Aizkenen, señales de calma, beraiek egiten dituzte keinu batzuk, eta segun ze erantzun daun, erantzun hona balin badau, badaki guzak daun, jolastea. Erantzun txarra balin badau, bi aukera horiek, batzuk punto suspensibo jarri ditut, ze nik usten dut erantzune erresa dela. Batek esaten balin badau, ni lasai nau, torri jolastea, eta bestek ez balin badau berdin erantzuten, beste aukera bat da, bildur keinukin hastea. Bildur keinukin, aizkenen beste txakurreri esaten diotena da, utzia zupaken, mesedez. Nire lekue dauket, ezin baditu nire konfiantzako lekue, eta ez da arazoik egongo. Erantzunik ez diotea, hori, hau baita askotan ikusten dugu, kalen. Zemat aldiz ikusi dugu gure txakur edo beste txakur batzuk, beida galditzen diela beste txakur bati edo pertsona batzuri. Beida galditzen dira, esaten dugu, Aserre hongo da, tendrá malas pulgas, no tendrá malas pulgas, ez, hori azken baten da, beraiek keinu batzuk indituztela,
Eta ez da erantzunik. Orduan gelditzen dira itxoiten, jo, vendrá de buenas o no de vendrá de buenas. Ba, ezken baten hori da betik ere jolasa. Horregatik, juten die betik keinu desberdinek egiten. Milaka keinu botatzen dituzte, horra aizkenengo estudioan esaten zana da, 100% bakarrik ezautzen deula guk, keinun aldetik. Osea, bida, aizkenen badauden seinalek edo ez. Bueno, señales de miedo edo señales de agresividad, aizkenen ikusten dut horik bai ezautzen ditugula asko zarraxago. Azkenen, bali badauke isatxa oso barrun, edo belarrik atzeaka, badakigu bildurra daukela, batez ere eskapatzen hasten bali bada, errexago ikusten dugu. Eta señales de agresividad, bai hortzadaka astea, gruñendo edo ladrido edo hasten bali badie, horik aizkenen bai die toques de atención. Señales de agresividad, nahi beti gustatzen zait esatea berdine. Txakur batek zaunka egiten balin bado, da pasatu ditugula minimo 20 seinale. Aurretik, txakur batek berez ez du zaunka ingo. Behantzako da, gauza bat, atentzioa atzea bezala. Hori da guk jartzen balin bakea bezala, taberna baten da kamarero hori, aizkenen bukaerako hori da beraientzako zaunka bat. 1000 keinu indizkiogu kamarero, kamarera horri, ez digu atentzioik prestatu, eta aizkenen egin barri izan dugu, hemen naula, berdine da. Orduan, euki kontutan gure txakurrek zaunka egiten balin bado, da guk inhibituin deula bere keinu guztik, obentzet keinu gehienak. Orduan hori baita guretzako izan barren dauke atentzio puntu bat. Garrantzitsue, señales de miedo. Hortikan, jetxidetena, no te acerques. Hori normalen pertsonak ez dugu errespetatzen. Eta holako hitzaldik askotan ondo etortzen die, baita denak ikus dezagun beraien intimidadea, beraien lasaitasune izorratu egiten deula alde hortatik. Beraiek, seinale batzuk bialdu dizkigute. Lehenengo pausoa guk gaizkindakoa. Ez diogu kaso egin seinale horri. Eta lare jarraitu egin dugu aurreaka. Bildurkeinu batzuk eman dizkigu. Pero no te pongas así. Eta zeitu egin dugu. Aizkenen iten nahi gena da, nahi gabe, beren intimidadeo, bere lasaitasun hori izorratu. Importantea da baita esatea, naizta guk pentsatu, inoiz ez zuela zerrin behar, bildurkeinukin balin badaude, eta alare guk ez balin badau errespetatzen, lehenago behan dugu, gaizki erantzun dezakete. Eta horrela ematen dugu guk kriston disgustoa. Baina disgustoa guk ulertu barren daukaguna da, urtek pasatu ditugula segurasko, lehenengo beraien komunikazioa ekiditzen, inhibiendo las señales, aizten esaten dena, eta txakur hori geldituko da pentsatuz que es un incomprendido, eta geldituko zaio irteera bakarra, dara, zein bardet, pues koska inbarko diot, zibestela ez da irteeraik. Eta hor ja hasten gara, eske burutik gaizki dau. Diskutible. Baina, eta horregatik da, eta hemen jartzen dutena, última aviso, cuidado. Bai ematen dit, gaina nahi errabia asko ematen dit horrek, ez? Bildurkeinukin, bai petardokin, bai kalene soinu asko daula, edo ume batzuk garrasika daudela, oloko zea, eta ikusten ditugunen txakur batzuk bildurrekin, guk behar bat bezala daukeu. Txakurren gana jun, eta gaina heldu itxen deu, eta goi lasa, eta zakize. Orduan, beti gustatzen zait jende guztiria abitxatzea. Hori da, muy humano, baina muy poco perruno. Oso gaizki, bale? Bueno, urrengoa. A ver. Bueno, irudi hau pixka bat hartu dut, nik usten dut, eskema bezala, gehien erabiltzen dituztenak txakurrek hauek diela. Bale? Bostezo. Ikusten dugu, gure txakurrea adibidez, 1000 aldiz ikusten dugu. Gaixoa, nekauta dau. Igual, hemendikan aurrea, nik animatuko nizueke, behidatzen ondo txakurreri, eta ikusten noiz itxen duen bostez hori. Guai balen bagea lastantzen, beha lasai daunen, eta azten balin bada, igual esaten nahi zaizu, utzi jazupaken. Esedez. Lamerse el hocico. Hori aizkenen, segun ze raza dien, ze egia dena da, segun razak keinu batzuk erabiltzen dituztela bestek baino gehiago, baina nik behintzet kalen dauden txakurretatik gehiena hori erabiltzen da nik usten dut. Baina ez da mizkatzea normala baizik eta azkar egiten duten. Da, aizken baten, esatea bezala, orduan da,
autotranquilizarse edo esate bezala, lasai, lasai. Beste txakurren arten hurbiltzen dienen, konturatuko zineten txakurrek inoiz ez dira frentez hurbiltzen bata besteri. Guk eramaten diogu gehienetan, bida ez dautu txakur hori oso majoa dela, eta frentez juten geha ematen, baina beraien arten edo beste aldea behiratzen dute, edo bizkarrez jartzen die, eta hori da esatea bezala, tio, estás mal de la cabeza. Orduan, keinu hauek, gaina oso politia da, zuen txakurrek, balin badaukezu hemen txakurrek behiratzen jutea, asko ikasten da. Eta gaina beraiek lasaitu egiten dieze, por fin ulertzen dute, bale, bueno, oain behintzet badaukegu zerbait komunen, ez da ezer. Bueno, girar, desviar la cabeza, lehen hau esatetena, hori lasaitasun keinu bat, batez ere txakurrek oso potentek dienen edo oso segurok dienen, asko erabiltzen da esatea bezala. Bia ze lasai naun, que me da igual, te ofrezco 1000 hau más débil. Hala, venga, da bestela bizkarrez jartzen naiz. Osa da, besteri esatea, berdin dit, lasai etorri zaiz, nik ez dauket bildurrik. Vale? Dar la espalda, quedarse inmóvil. Quedarse inmóvil, bueno, nahi baita bildur ematen dit. Ze hori azkenen denak daukegu ez, nire txakurre oso asko gustatzen zaio jolastea. Zebidea, beti jartzen da gaina, reberentzik bezala egiten. Ez da una señal de calma, hori, behintzat denak ezautzen deuna, hori da más una señal de vacileo que otra cosa. Aizkenen, quedarse inmóvil, hor naizta etzanda jarri, da caminar lentamente antzeko zerbait. Adibidez, txakur batek bere pauso normala, hau balin badauke, eta, txakur badator. Hori da señal de calma. Aizkenen, geldi jutea, baina behidatzen nahi nezen bitarten. Ni jartzen bali manaizuela, ez, ni jolasteko gogoa dauket ganas de vacilar pixka bat, ez? Interponerse, hau baita da, segun zerrazak asko erabiltzen dutena. Nik 4 txakur dauzket, eta nire txakurretako batek, gauk adibidez, maitek ez dena, erdin asko jartzen da. Eta nahi bastante bildurre ematen diz. Hori da modu errexena, que se lleve un tarisko, azken baten. Baina, bueno, beste txakurreri esaten diona da, lasai ontzaizte, ze hemen no pasa nada. Lasai ondeikeu, vale? Eskema bat da, seinale pilo bat daude, vale? Baina, eta seinale bakoitzak, baita esan barren dauna da, segun ze momentutan gauza bat esan daike, edo beste bat esan daike. Gehienetan gu etxen gaudenen, milaka seinale ematen dizkigute. Haidelako, intentatzen, ze karo, guk igual telebista jarrita daukeu, eta gu azten geha, eta baina pelikula bat ikusten nahi garako, baina txakurrek behidatzen digut, esaten du, hau ez da burutik ondo. Eta azten zaigu, betik seinalek bialtzen, esateko, ze bertatzen zaizu, zibida, ni hemen lasai nau. Seinale horrei guk erantzuten balin badio, beraiei lasaitu egiten dugu baita. Guk ez balin badio lasaitzen, ikusiko dugu gaina askotan, nola txakurrek pixka bat apartatzen dien, eta seinalek egiten juten die. Paitea o lo que sea. Horrek zesan nahi do, que se están intentando tranquilizar. Bueno, ya que hau estan lasaitu behar, nik behintzet egoera lasai baten egon behar naiz, bazpare. Orduan, seguntze egoeratan gauza bat esan nahi do, edo beste bat, baina interesantea betik iruditzen zait, nahi, eskema pixka bat garbi eukitzea, eta betik animatzen dut jende guztie, zuen txakurrekin, seinalek egiten. Aizkenen beraie guztua goten die. Naizta gu lastantzen egon txakur bat, eta beraiek keinu bat egiten balin badute, guk erantzun beharko genuke. Esate bezala, biek lasai gaude, goazen nola jarraitzea. Zeri aizkenen bai da erretxa, betik goatzen naiz, nire anaiek askotan galdetzen ditena. Baina, ze, karo, askotan entzun dit gai hau. Eta betik esan dit, baina eske, eki etortzen da nire gana, eta betik dau, begik asko izten, edo mingaina ateatzen, da horrez esan nahi do, nik ez diotela lastan du behar. Hori da izkenen, beha baita guztua daula, eta se está intentando atore tranquilizar, eta itxoitzen nahi dara, zuk keinu berdin eitea. Vale? Bueno, urrengoa, mesedez. Bueno, señales de miedo. Nik usten dut hauek, bai diela nahiko ezagunek, ez? Bueno, isatxana, naiz da gero baita pixka bat ikusiko dugun, bastante mito da, isatxana, betik bai bildurrentzako eta bai jolasantzako.
Hori da, sabiduria popular edo esaten den bezala, zinere txakurrek ez du ezer egiten, bida nola daun, izatxakin nola da, nik esaten den, baina peligro. Osea, segun ze txakur dan, izatxa erabili bardo gauza bateako edo bestea bateako. Baina izatxa normalen asko moitzea, izatxa, horrek esan nahi dona da, daula estitatuta txakurre. Estitatuta izan daike para lo bueno o para lo malo. Aizkeren txakur bat urduri balin badau nervioso, me voy a la guerra, bai ibion behar da izatxakin nola. Baina ez da jolasteko gogoa daukela, daulako, guri olioi purdie jartzen zaigunen bezala. Ezkenen, olioi purdie jarri deike, neska bat pasatu dalako gustatzen zaitena, edo pasatu dalako pertsona bat keme bakanear bronkazo. Ezkenen, egoera desberdinek reakzioi berdin eman dezakete. Eta izatxak hori esan nahi du, daula estitau. Hemen, izatxana, bai da pixka bat mitoa, baina egia dena da, izatxa beran balin badauke, nik normalen ez diot kaso gehiagik egiten. Balin badauke ja hankan arten sartuta, hor bai esaten nahi digu, tio, ya no sé cómo decirte que esto no va bien. Hor, azkenen, baino sartuta auki barren daukete. Eta bestela, bai, belarrik atzeaka, baina belarrik atzeaka betik ere izan barko litzeke begik erdi itxita balin badauzke. Ze guztua daudenen baita belarrik atzeaka jartzen dituzte. Orduan, bueno, temblor, bai, encogerse, hori askotan ikusi deuna da, baita. Bueno, lo de huir o retroceder, baita, ezkenen hor, badaude keinu batzuk errez ikusten ditugunak. Distantzia mantentzea, hau urrengo ikusiko duguna baita, baina hori baita garrantzitsue da, ekuk errespetatzea, bai, seinale horik. Relamerse, lehen hau esan deten bezala, seinal de kalma izan daike, azkar moitzea. Geldigo moitzen balin bado, bai esaten nahi dena da, ja situazio gainditu inau. Orduan, pixka bat interpretatzeko. Guazen urrengoa, mesedez. Ahí va. Eskerrik asko. Bueno, círculos de confianza. Hemen ingo dugu pixka bat, lehenauko bi apartadun arteko errespetu bat, errepaso bat, bai? Ze, hasieran esan deten eskeman bezala, beraiek estruktura bat oso garbi daukete jarrita, bale? Eta estruktura horren barrun, círculos de confianza, hau da, distantzik, ikeragarri garrantzia daukete. Distancia social, distancia de manada, distancia individual. Distancia social, zein izango litzeke? Aizkenen, distantzia bat dauke, eta txakur bat urbiltzen balin bada, bea gehiagi urbiltzen balin bada, beraiek baita atzeka juten die pixka bat. Eta beraiek alde batea juten balin badie, baita beste aldea juten die. Da azken baten, distantzia bat mantentzea, esan bezala, zuetzea nire familikoa, orduan, guazen seinale batzuk bialtzea batak besteri, eta ja lasai gaudenen, urbilduko naiz pixka bat. Eta zu urbiltzen bali matzea, seituko deu, keinuk bialtzen, eta urbilduko gea pixka bat. Orduan, olako gauzak, ikeragarri garantzitsuk irutzen zaizkit guretzako, ze gehienetan gu izaten gea hori zorratzen deunak. Ze hartzen deu, sokati gure txakurre, eta juten gea, miak eperro marmajo, eta frentez juten gea. Eta txakurre gehienetan diko, oi ba. Orduan, olako gauzak pixka bat ulertu barren dauzkeu. Nik normalen hoteleko txakurrek edo, ez balin badie paseon, edo ez balin badie distantzi baten barrun, ez ditut juntatzen. Juten naiz, pausoz pauso, eta beraiek ikusten dute ezkenen juntatu nahi duten edo ez. Ja behin ez dautzen dienen txakurrek, edo nik ez dautzen ditutenen txakurrek, orduan bai, fiesta, hala, nahi zon guztie. Baina hasieran, batez ere balin badaude, lau edo bost txakur batea ibiltzen dienak, eta berri bat balin badau, pausoz pauso juten naiz. Zenik ulertu barren dauketena da, bertxakur horrek jolastu nahi don, edo ez don jolastu nahi. Eta ez balin bado jolastu nahi, pertsona batek sartzea talde hortan, izan daike drastiko. Hori garrantzitsu iruditzen zait baita. Hemen iritsiko zeate, parketa, taulako gauzata, baina hori egunero ikusten den gauza bada. Normalen parke baten, betik berdinetagoaz, pertsonak zeiten dute, zeiten deu, atea iriki, hala, venga, sartu txakurre, atea itxi, eta zemuz egune, dala txakurrek hor jolastea. Eta, aizkenen ez gea konturatu txakurrek barrun daudenak edo gurek,
interaktuar nahi duten edo ez. Eta gero beste gauza bat, baita nahiko mito bezala dauna, si se han llevado siempre muy bien. Ja, baina igual hoy no. Claro. Azken baten, ze guke baita dauzkegu egun batzuko bego eta beste batzuko karrago. Orduan, ni naiz eta zurekin oso ondo eman, baina gaur balin manau, con un cabreo del copón, igual ez nizu. Eta ja keinu bat iten nahi naiz, pues no, apetece, aquí es que te diga. Eta bani joa. Orduan, holako keinuke baita txakurrek egiten dituzte, naiz eta ondo eraman betik, errespetatu barren dago, bai? Distancia sozial hori. Distancia de manada. Distancia manada realmente zer da? Distancia de manada da, hemen ezakit denak eukiko daun txakurre edo ez, baina guk eta gure txakurren arten daun distantzia. Hau da, baimentzen gaitue, ingurunioten, jana daukaulako, ure daulako, jolastu itzen daulako, eta holako gauzak. Baina, kuriosoa irudituko zaizuen, gutako zenbatek, ez gehan inoiz iritsi a la distancia individual. Distancia individual da, nun ni eta nire txakurren arten, nahi detenen, egoera lasai baten, ikutxu deiket, belarrik ez dakize, pum, tensioi gabe. Dau konfiantza bat, pleno de cualquier cosa. Hor, entzungo zen duten, behin baino goiotan, vínculo. Yo tengo mucho vínculo con mi perro. Nanai. Hori ez da horren erresa lortzea. Vínkulo bat itxita daunen, ondo daunen, azken baten da gerra jutea bezala, azkenen konfiantza plena. Baina hori gutxitan iristen da. Normalen gaineak gertatzen dena da, sokakin edo juten bali magea, zer dauke isatzen da, ikutzen juten gara eta txakurrik etxen du. Ipa, no, zoaz. Horrek esan nahi do, que no hay confianza plena. Eta guk gehienon arten, gure txakurren arten, ez du lortzen. Oso zaila da lortzea. Baina, bueno, hiru distantzia hauek garrantzitsuk die. Eta geozta komunikazio hobea egon gure eta gure txakurren arten, keinuk bialtzen, edo keinuk erantzuten, edo keinuk ulertzen, orduan, eta erresago iritsiko gea, distantzia individual onta. Oso erresa da gaina interneten asko entzuten dana, es que los perros son animales gregarios, esaten dana, bai. Lo pasa que lo de gregario, bakoitzak ulertzen dau, nahi daun bezala. Guk pentsatzen dau, gregario dela, txakurre jaio danetik, hemen gure aldamanen eotea, eta gutza bali magoaz, ez dauko guztat deitu barrik, torriko da. Sí, gregario. No, gregario esan nahi dona da, que ez de manada. Beak aizkenen baten dauzken beharrak de supervivencia, ze aizkenen animalik die, eta orduan jaiotzen dienetik, hiltzen dien arte, beraien burun dauna sartu da, que tiene que sobrevivir. Tanto él como su especie. Hori da aizken baten, garbi dauketen gauza bakarrenetarikoa. Orduan, esa supervivencia pasatzen da a pertenecer a una manada. Orduan, gugea la manada. Eta gure arten, beraiek manadan arten, horrekatik eukitzen dituzte struktura asko. Zein dan azkarrena, zein dan el más listo, zein dan el que no sé cómo, pero siempre consigue comida, eta orduan aizkenen da interaktuar. Ja, ez da horren beste entzuten ez interneten eta ez telebistan lo de macho alfa, lehena osatzen zana. Claro, me hace mucho caso porque el macho alfa datatzen zaigu el tartán que llevamos dentro. Ja ez da hitzaiten hortaz, azkenen asko ulertu da, txakurrek bai beraien arten eta bai guk manadan arten, komunikatzeko era edo, dala de intercambio, de kooperatiba, nahi bali badezue deitu. Zuk zure lan hain, nik nire lan hain, eta biek ondo portatzen balin bagea, esto va a ser super feliz. Hori da ezken baten. Eta txakurrek guola ikusten gaitue. Ikusten gaitue parte de una manada, elka bakoitzak bere rola dauke. Horrekatik gaina ulertzen da, zergatik txakur batzuk, korrik atatzen die, jaberik kasoekin gabe. Zergatik, beraiek ulertzen dutelako, beraien lana hori dela. Gurea jana ematea dan bezala, beraiena da kontrolatzea el sitio, o eso, que ha pasado una bici corriendo, o lo que sea. Azkenen beraien rola bilatzen dute. Orduan, zirkulo de konfiantzan arten, bigarren paus hori, gehienak bintzet horreoten gea, eta landu inbarko genuke, iristeko, politia, a la distancia individual. Hor, fijatzen barin bazeatea arkazkin,
Hor, karo, nik eske horren historia baita badakit. Ze gertatzen da hor? Hau da, nire bitxakurrek die, eta haikan lehenengo edo bigarren egune. Eraman una etxea, eta seitun hasitan jolasten, ekikin, atzen erdi ezkutun daunakin. Horrez esan nahi do, seitun hartu zola distantzia emanada, bai nerekin eta bai beste txakurrekin. Baina hurbildu, nanai, por aquí, exactamente. Hor pasatu behar izan zan, eta bai ekik eta bai nik, nos la tuvimos que ganar, bizka bat, iritsi arte, horta. Nola iristen da leku horta, baizkeren, keinu asko egiten, komunikazio zuzena egoten, eta bere egoerak errespetatzen. Bildur balin bada, ez da hurbildu behar. Gustoa balin bada, bai hurbildu behar da. Orduan, betik ere komunikazio fluido bat balin badau, asko zerrexeagoa egiten da. Ze betik pentsatzen dago, ez, nire txakurre da eta konfiantza badaukeu, eta naiz da bildurreuki, hartu hemendik eta bagoaz. Segun ze egoeratan izan daike, presa balin badaukeu, baino beste egoera gehienetan guk errespeta egin beharko genuke eta konturatu beste modu batea landu beharko litzekela. Vale? A ber, urrengoa, mesedez. Bueno, juegos. Zergatik sartu dut jolasana hemen? Jolasa baita dalako komunikazio oso garrantzitsu bat txakurren arten. Bai txakurren arten eta bai gure arten, txakur eta gure artekoa. Zergatik oso desberdin ikusten deulako jolasa, txakurrek eta guk. Guk ikusten deuna da jolasetan aspekto ludiko bat. Ondo pasatzen nahi geha, eta listo. Eta gaina, txakurren ekatzen nahi naiz, eta etxen aten danen, lasa jongo da, ino me badar gerra. Vale. Txakurrek jaiotzen dien momentutik, ez, baina desde luego hirugarren astetik aurrea ja, bere anahiekin eta hasten die jolasak iten. Baina jolasak zer die? Jolasak die estrukturatzeko moduik errexena. Hor ikusten da, zein dan azkarrena, es decir, quien se lleva el palito, quien le quita el palito cuando le da la gana, o zeinek lortzen don pertsona moitzea para que coja el palito, o lo que sea, arduna ezkenen, jolas bat txakur batentzako da oso garrantzitsue, ze markatzen do, zeinek irabazten don, eta zeinek galtzen don. Orduan, estruktura hortan betik ibili bar die. Edo zein jolas, berdin dit, txakurre jolasten dituzten, jolas guztitan, dau modu bat, en el que ganan o pierden. Orduan, guk hori kontutan euki barren daukeu, betik, relazioa gurea hobetzeko. Nahi balin badau, txakur bat bildurtie dalako, bere autonomia edo, bere konfiantza hori indartu, orduan jolasetan, animatu beharko deu, beak irabaztea. Esateko, joi, que bueno soy. Eta, al revés, balin bada txakur bat, con mucha tendencia a ser dominante, provokatu beharko ditugu jolasak, nun guk irabazten dugu beti. Orduan txakurre konturatuko da, vale, joa, ya viene el tío este. Azkenen, garrantzitsue ikaragarrizkoa da, bai? Guk han egiten ditugun klasetan behintzet, gehiena planteatzen ditugu dena jolas bezala. Bai, eske, jo, karo, janan gatik zer gauza ingo luke. Bueno, bai, txakurrek azkenen pentsatzen duna da, a ver si le engaño a este, para que me dé el trocito de salchicha. Orduan, modu batea gu aigea lantzen, gu gea aktibatzen deuna jolasa edo ez jolasa. Eta guk erakusten diogu noiz irabazi bardon edo noiz ez. Ze naizta janakin edo jolas batekin ibili, nik lortzen bali bada txakurrek 4 edo 5 ariketa egitea eta bukaeran jolasa eman, baina hasieran ibili barko gea, eseri eta premio. Eta txakurrek esan dagoa, eski ez da tirau. Eta orduan guk juten bali magea, geozta komplikazio gehiago jartzen, guk nahi deunen eta nahi deunen ez, orduan erakutsiko diogu, que los que manejamos el juego somos nosotros. Zemat aldiz gertatu zaizu ezuei, nahi bezala, txakurrea ezten dela repertorio bat eiken. Claro, nahi do ematea el trocito de bocadillo de chorizo que tienes, eta azten dira, xeri, etzan, eta ahora giro, eta ahora me pongo panza arriba, eta ahora no sé qué. A ver, no, que el juego lo activo yo. Hora ezkenen da modu bat, vale? Baina bai, estruktura bat bilatzeko ikeragarri garrantzitsue da. Horra ezkenen, gehienetan gertatzen dena da, batez ere hartzai txakurrek eta dauzkeunak edo dauzketenak, es que claro, es que como es pastor, como es un border collie o como es un no sé qué,
voy a tener que subir al monte pues 3 veces al día. Digo, pues pobrecillo. Pobrecillo, ze azken baten, igotzen juten bali magea, bihurtu bar deu txakurre portento fisiko bat, eta gu enbargea etxun kristo, eta txakurrek eozta fisiko potente daukiko du. Orduan, inbarren dauna da, jolasa. 10 minutuko paseo bat nahikoa da, paseo hori balin bada, con unas buenas rutinas. Jolasekok, obedientzikok, eta lasaioteko momentunak. Venga, urrengoa mesedez. Vale, ¿cómo debemos reaccionar nosotros? Keinun aurren nola reakzionatu? Hori da pixka bat esan nahi detena. Ze, karo, nik lehena esan dizutena da, komunikatzeko, beraiek keinu bat egin balin badute, guke bai, eta bildurre balin badaukete, utzteko bere leku eta hori dena. Baina ez da betikola. Normalen nik betik aholkatzen detena da, txakurren egoera errespetatzea. Bai, orduan, gu ahi balin bagea agindu batzuk ematen, kalen gaudelako lo que sea, eta beraiek ez balin badigute kaso ikiten, eta seinalek bialtzen nahi balin badie, claro, guk ezin dugu esan, es que me estaban dando señales, pues nada, pues ya, pues no pasa nada. Ez. Osa, badaude, keinu batzuk, guk hurbildu dezakegu, adibide bat jarriko izuet. Paco, etorri! Eta Paco esaten du, que no viene. Paco, etortzeko! Que no viene. Paco! Allá txakurri hasten da. Eta bezala, ui, jo? Sí, una mierda. Orduan, guk ezin deuna egin da, lasaitasun keino bihartzen nahi da, osea, utzi inbar diot, errespetatu inbar dut. Jun barra duen dako bere gana. Baina bi modu daude hurbiltzeko bere gana. Bat, Paco, jode, eta hola hurbiltzen balein bagea, txakurrek zein bardo. Distancia social. Fuera. No me vas a pillar en 2 días. Baina hurbiltzen balein bagea, txakurrena. Eta guke baita keinu ukiten, eta inkluso makurtzen balein bagea, aizkenen konfiantza bat ematen nahi txakurreri esan emezela bida. Oazen ondo da matea, zehazken baten etxeagoaz, que vas a comer, que no pasa nada. Orduan, badaude modu batzuk, nun gauza bada errespetatzea beraien keinuk, eta beste gauza bada, guk aizkenen gure aginduta oitxubarren daudela. Beste gauza bada, señales de calma, eta beste gauza bat, señales de agresividad. Señales de agresividad, betikoa, edo guri azten bali mazaigu zaunkaka, edo gruñendo, edo lako gauza bat, guk ezin dugu hori pasatu, gauza bada, ulertzea, ze egoerak eramandon situazio horta, eta beste gauza bada hori ezin dugula jasan, bai? Ze gertatzen da, lehena esan detena, horreundan epoka bat nahiko ilune de los machos alfa, aizkenen gruñe, zapatazo. Hor landu beharko genukena da, zerk eramando txakurroi, egoera horta iristea. Hori da landu beharko genukena. Ze azken baten, txakur bat balin badau, loiken lasai bere lekun, eta nik juten balin manaiz, ai, ze politxe, eta gainen jartzen balin manaiz, me voy a llevar un tarisco, eta txakur hori ez da gaiztoa. Parte urtuna azken baten, gure baita lana da, txakurren distantzia sozial, distantzia de manada, eta distantzia individual hori, errespetatzen jakitea. Orduan, ¿cómo debemos reaccionar? Bakoitza, osea, egoera bakoitzen, jakin beharko genuke, o ikusi beharko genuke, nola reakzionatu. Vale, urrengoa, mesedez. Vale, nola hurbildu? Bueno, hemen pixka bat esan detena, bai? Baina, bai, garrantzitsu iritzen zait. Ze azken baten, lehena esan deten bezala, saiatzen gea, bizitzen mundu baten, non pentsatzen dugu txakurrek diela josta joantzeko bat, eta eozein egoeratan hurbildu deikaula txakurren gana, edo txakurrek beraien artean juntau deiketela, eta holako gauzak orduan. Euki kontutan, txakurrek diela animali batzuk ikeragarri errespetu osok, edo ez dakit nola esan. Osea, beraiek azkenen komunikatzeko modue, da, ni lasai nauzu baita? Vale, pues vamos. Ni lasai nauzu ez? Bueno, pues nada, pues mañana es el otro día. Orduan, azkenen pausorik guk baita ulertu barren dauzkeu. Eta batez ere gure txakurrekin. Ze berdinetagoaz, jazalako ikusten, baina pasatu dugu baita, epoka bat nahiko beltza, non nik ikusten nun, jende askori,
hartu bere txakurre, eta beste txakurre bat, no, trae, eta heltzen zion, eta txakurreri buelta ematen zion, no, pero deja que se huele al culo. Bueno, vamos a ver, txakurre jaiotzen dienetik, hiltzen dien arte, se dedican prácticamente a oler culos. Orduan, si no le apetece oler el culo de ese perro, no le vayamos a forzar. Ze azken baten, segurasko beraien arten indituzte keinu pilo bat, no le apetece a ninguno de los dos juntarse. ¿Para qué vamos a entrar nosotros en no, que le huela el culo? En fin. Vale. Observar las señales. Preguntar al dueño. Hori ere ahaztu egiten zaigu guri askotan. Ze pentsatzen dugu gure txakurrek ekilibratuk dielako, beste txakur guztik ekilibratuk izan barran dauketela. Y no es así. Orduan, galdetu inbar da pertsona bati, bere txakurrena hurbildu deiken edo ez. Eta esaten digunan arabera, vale. Atraerlo hacia vosotros. Baita, ikeragarri garrantzitsue. Nik normalen ezautzen hauzenak bai, baina bestek ez du sinisten zenik. Claro, txakurren mundutaz bizi naiz baita, orduan, jendek pentsatzen da, txakur bat ikusten dutela kalen da, joman naizela, oi, que bonito. Ez, nire naiz inoiz hurbiltzen txakurren gana, inoiz. Iten detena da, lo más que puedo txakur hori nire gana hurbiltzeko. Behintzet pauso bat. Un pasito. Ez balin bado pausoik ematen, ni ez naiz hurbilduko inoiz bere gana. Ez detenako, nola guk ez deun ulertzen oaindik oso ondo, zirkulos de confianza hori, distantzien asunto hori, zergatik hainditu behar dut nik bere distantzien, nahiago dut bea etortzea. Ze beak keinu botako dizkit, ni saiatuko naiz, nik ezautzen dituten keinun arten, behari esatea, que yo soy un tío que mola, eta orduan, beak emango du pauso bat. Beak pauso bat ematen balin bado, nik baita beste pauso bat emango dut. Baina nik hor txakur badaulako bere ganakun, oi. Ez es la manera más fácil de llevarnos un tarisco. Baina, bueno, dejar que nos huela. Bai eta ez. Zergatik, txakurrek daukete, guk baino 10.000 aldiz kapazidade olfatibo ondigoa. Delita. Orduan, zergatik joan behar gu eskue hurbiltzen, ala huele. Si nos ha olido desde hace 2 kilómetros. Ohitura asko dau, eta orduan, guk ez dau txakurre zautzen, ez dau komunikatzeko sistema zautzen, eta galare juten gea eskukin da esatea bezala, muerde, mira, tengo 5 dedos, ez, aizkenen gauza da, bea hurbiltzea, zu baita hurbiltzea, eta usainduko digu. Eta hurbilduko da eskua nahi balin badoz, egia dana da, guk eskutan bai daukeula, usain partikula gehiago, eta aparte, emozio partikula asko transmititzen ditugu, izerdi egiten dolako, lo que sea, orduan, bai daukete tendentzia hurbiltzekoa, baina beraiek izan daitezela hurbiltzen dienak. Ez guk eskue jarri, ala, bazeke, besame la mano, ez. Usaindu digu, oain dela asko. Agacharse, para darle confianza, vale? Hori nik adibidez tendentzia asko dauket, ze batez ere ezautzen ez dituten txakurren arten, hori hartzen dute, konfiantzako keinu garrantzitsu bat iruditzen zaie. Ze naizta ni bai izan, gaie esan, señales de calmata asko gustatzen zait, baina logikamente ni pertsona naiz, ez naiz txakurre, orduan ez dakizkit keinu horik ondo egiten txakur batek perfectamente ulertzeko. Orduan, saiatzen naiz erabiltzen keinuk, los que me han llevado más éxito, alta probabilidad de éxito horik bilatzen ditut. Eta ezkenen, makurtzea eta beraien alturan jartzea, bai ulertzen dute, perfectamente ulertzen dute. Incluso beraieke makurtu egiten die pixka bat, orduan, saiatu bargea betik aurkitzen, exito gehiena lortzen dituzten keinuk. Horra ezkenen, adibide berdine, kamada batetik, atatzen balin badia amarkume, beraien arten, keinu guztik erabili behar dituzte, anai arreban arten, eta aman arten. Baina gero, kamada berdineko txakurreak hartzen balin baditut, nik bat, zuk beste bat, eta zuk beste bat. Eta nahi etxe, nire txakurrek, inbalin badizkit, 5 keinu señales de calma, eta 2 ulertu balin badizkiot, txakur horrek 2 keinu herrikin behar ditu. Zuk ez balin badiozu ulertu, ni uno, txakur horrek aizkenen ez ditu egin behar, va a perder esa capacidad de señalización, eta zuk ulertu balin badiozu, uno que no tiene nada que ver con el mío, naiz eta kamada berdineko izan, 3 txakur hauek komunikatzeko modu
erabat desberdin eukiko dute. Orduan, bilatu behar dauna da, zein dan gure txakurrekin exito gehien eraman gaitun keinua. Bai, ze beraiek jungo die, baina beraiek telebistazua ikusten, osake bere denbora guztian bar die, guri behidatzen, eta anda, ez da funtzionau, vale. Eta hori errepikatzen jungo die. Son pesaus. Bai. Bueno, nunca acercar la cara. Jo, gezurra ematen da hori jarri behar izatea, baina eki da. Tendentzi asko dau kalen. Espero detzuek ez, baina kalen asko ikusten da. Txakur bat ikusi, eta gure txakurrena baita. Daukau, ai, ze politxe, eta altzen dut, ai, bum. Eta nik esaten dut, ai, amak, que posibilidades de lío. Azken baten, zenbat aldiz aurkitu zate zuek egoera baten, nun argazki bat atan edio zuen txakurreri. Zaiken dut txakurrek beti. No, pero mírame. No, pero pon la mano así para ver si mira. No va a mirar, nunca. Zergatik, frentez, inoiz ez dielako juten. Inoiz ez da, errespetu falta bat ikeragarria hundie txakurren arten. Orduan, guk ez dezagun berdina egin. Eta, aparte, guk gauza bada, distantzi batea, distantzia sozial hori errespetatuz, frentez behiratzen jartzen balima naiz, ja es una falta de respeto, osea, imaginatu, zer dan, ni txakur baten aur bildu, eta 6,20 centimetros, oi, que bonito. Da esatea bezala, nik askotan ikusten dut kaletik, esaten dut, vaya paciencia tiene el perro. Baina, menuda paciencia. Bai, osea, eta hori, fijatu zaizte, mendikan aurrea, zuen txakurri frentez behidatzen barin badia zuen, zaiken dono, no falla. Zaiken dono da, señal de calma, dice, ¿qué haces? Azken baten, errespetuei asko bilatzen dute beraiek, orduan guk baita saiatu barko gineke, eiken. De uno en uno, por favor. Bueno, hori, batez ere umentzako jartzen dut, baina baita gutzako baita izan barkolik. Ze askotan izaten geha, ematen dugu gehala de manada, más que los perros. Ze dena juten geha, 3 edo 4, eta ui, que bonito. Eta, azken baten, batekin ja errespetue bilatu barbarin bada, eta keinu bilatu barbarin badie komunikatzeko, eta biek esateko, no, yo voy de buenas. Ah, sí, mira, pues yo también. Vale, pues entonces sí. Ba, imaginau 3 batea juten balin badie. Vaya movida. Bueno, a ver, urrengoa mesedez. ¿Cómo acariciar? Baita, jo, vaya. Emaiozu mesedez 3 lauz, edo osket jarrita hori da. Bueno, vale, perfecto. Bueno, argazki oso polite jarri dut, baina batez ere da esateko zer ez dan egin behar. Ze berdinetagoa zaizken baten, txakurrek ez dakit fijatu zaten, baina tendentzia asko daukete, a poner la pata. Bai, hemen, bai, sofan gainen gaudenen, bai, ozen lekutan, hori, zer da, una falta de respeto, haundie. Orduan, gu, zergatik jumargea, txakur bat daztantzea, batez ere ez balin bada gurea, eta goitik eskue jartzen hasi, txakurrek esango, beidako dio jaberi, esango dio, ole muerdes tu, ole muerdo yo, porque esto, azken baten, ulertu barra dauna da, txakurrez egoeratan daun, betik, nik aholkatzen detena da, keinuk ja mendikan aurrea badakizkizuela nola da mundu hori, pixka bat informatu, eta jakin txakurrez egoeratan daun. Eta gero txakurre balin badau oso aztoratuta, igual, bai jarri deik esku hemen goitik esateko bezala, tio, baja. Baina txakurre bildurtuta balin badau, azkenen oso garrantzitsue da, bekaldetik laztantzea, zergatik beha baita, que se sienta un poco más fuertote. Eta ez, balin bazeate, animatzen jakiteko aberdan un cabroncete, edo lasai dauna, edo bildurtia dauna, azkenen faiatzea ez duna inoiz da, alde batetik laztantzea. Alde batetik laztantzekin, ja ezkenen esaten egea, errespetatzen nahi gela, bere egoera behintzet. Baina goitik behintzet, peligro. Vale. Bueno, sin movimientos bruscos. Berdin eta goaz, askotan eta batez ere, baita jarri dut pixka bat umekin, baina ez dauke umek izan beharrik. Oitxura asko daukeu, lehenago esan duten bezala, pentsatzeko txakur guztik dira ekilibratuk, edo txakur guztik ez dautu nahi gaituela gu. Es que a mí me encantan los perros, o sea, que ya se dará cuenta. Digo, sí. Claro, esaten duten bezala, si le pasas una nota informativa, igual sí, baina bestela, ez dut uste. Ezkenen, txakurrek betik ez ezagun baten aurren,
edo beste txakur batzun aurren baita, komunikatzeko sistema erabili barren daukete. Jakin barren daukete, haber, behintzet, ze situazioetan jungean gu beraien gana. Orduan, errespetu hori bilatu behar balin badeu, ni juten balin manaiz txakur batena, eta azten balin manaiz, ez guk edola, que gozada, eta zakiz, eta txakurrek esan behar dugu, como te paro escrito, te voy a pegar un aur. Orduan, ezkenen, movimentu azkarrena kontu zeuki barren dau, vale? Umekin, baita, umeri pixka bat erakutsi bertzaiena da, batez ere gure familikok edo dienak, nola hurbildu bardan txakur baten gana. Ezin dela jun pentsatuz etxeko txakurre dela, bueno, eta etxeko txakurrena, ez da baino. Baina kalen behintzet, ezin dela eozein momentutan eta eozein egoeratan txakur bat lastantzen edo gainen jartzen ibili. Berriro errepikatzen dut, deunen uno, azkenen, egunero ikusten ditutelako lako liok, ez da zuen sinistuko, zenbat lio oten dien, juteagatik denak emanada txakur bat lastantzea. Eta bueno, oso nemaiaiz hacer las señales de calma, zuen txakurrekin. Ez dakit egin dituzuen, edo ez, baino bai animatzen dut jende guztia horta. Bai, zaizkenen, beraie gaina askoz lasaiago gelditzen die, ze sentitzen die un poco comprendidos, por fin. Osea, orduan, bai izatena garantzitu eta bai animatzen zaituet egiten hastea. Ez dakit pasatu daikezun. Ahí va. Bai. Paratu mesedez, bai. Bale, honekin hasiko ginekeia galderakin edo norbaitek balin badauke. Bota. Irribarre egiten dozunean be txakurrekin entzunda daukote, zure hortzak ikusten badituzte nola hartzen dute hori edo berdin da? Ez, irribarrena gainea, bueno, gaina garrantzitsu iritzen zait, ondo atera, irribarrea bai dau jarrita señal de calma bezala, bale? Baina nik adibidez ez jarri hor, ze irribarrea da señal de calma bat pertsonari imitatu diguena. Beraiek beraien arten ez dute parreiken eta ez dute irriparreik botatzen. Ez dakite zer dan hori. Baina ze gertatzen da, txakurrek, lehena esan duten bezala, ni bali manaiz txakurretxekoa botatzen den denbora pilo bat, hola behiratu zardun konturatzen naiz, zuk irribarra egiten duzun momentun, guztua zaudela. Orduan, ze egiten dut? Kopiatu. Orduan, kopiatu. Azkenen, kopia bada. Ze gertatzen da, irriparre bat fortatu edo egiten balin badeu, beraiek ez dute ulertzen hori zu guztua zaudela. Eta orduan, txokatu egiten dira. Ostra, ¿qué me querrá decir con esto? Hori izan daike. Baina usten dut zoazela, beraiek hartu daiketen agresibidadeko keinu ba bezala. Beste gauza bada, que les txoka. Baina les txoka horrekatik, azkenen ikusi gaitu egu mila egoera desberdinetan, eta hola gaudenen, que estamos contentos. Orduan, betik daude deseando que nosotros tengamos ese comportamiento. Orduan, kopiatu egiten dute. Nik askotan zen es que mi perro sonríe mucho. Vale, tu perro normalmente sonreirá si tú sonríes. Da, imita esa... Guke baita egiten dugu, azkenen imitatzena oso hemen bat parrezazten barin bada zinben irakuento, gehienak bentzetingo dugu. Azkenen, eta beraiek berdin egiten dute. Baina batez ere, porque les gusta tu situación en ese momento. ¿Ahí? Ota. León. Si te mantiene la mirada, estás en casa, tú dices sí. que suele apartar la cara, pero si te la mantiene... Si te mantiene la mirada sí, es... Te mira así, a ver, pero sin agresividad y... Si te mantiene... Normalmente los perros cuando se quedan en casa, en una situación tranquila, quiero decir, porque en la calle, si se te queda mirando, malo. Malo. En la calle, si se te queda mirando, es porque te ha lanzado alguna señal y no ha sido correspondido. O sea, que está esperando a que le contestes. En casa, es lo que he dicho antes, nosotros muchas veces ponemos la tele y sabemos lo que estamos haciendo. O estoy hablando yo con no sé quién y yo ya sé lo que estoy haciendo, pero el perro está diciendo, qué aburrido. Entonces, ¿qué hacen? Su tele somos nosotros.
queda mirando y dice, anda, mira, acaba de agachar los ojos, ¿por qué será? Vale, mira, pues ha pasado una mariposa y se ha reído. Y le encantan las mariposas. O sea, al final es una forma de intentar conocer cuáles son nuestras señales de calma. No, para llamarnos la atención ya saben más o menos lo que tienen que hacer, que es empezar a dar vueltas. El cuarto era que la patita, exactamente, pero normalmente cuando se nos quedan mirando, que suele ser tumbado, es porque como no hay una conversación fluida, o sea, como las señales que ellos mandan no son las mismas que las nuestras, dicen, bueno, ya que él no pone de su parte, voy a poner yo de mi parte para ver si logro pillar cuáles son sus señales de calma. Por eso se suelen quedar fijos, que hay mucha gente que dice, jo, es que cuánto me quiere, ¿eh? No, está intentando saber, a ver el loco este, ¿por qué hace esas señales? Vale, no, mira, hace esas señales cuando ha pasado esto. Oh, vale. Eso suelen mirar la mayoría de las veces. ¿Vale? Más cosas. Bota. Distantzia individuala izan leike diferentia etxian o kalian? Osea, adibidez, nik neria ikutu neike belarrixak bustan etxian, le da igual. Baina kalian está como batzon más tensa. Eta igual sí que, y me mira. Bai eta ez, normalen hor gertatzen dena da, kalen gertatzen dena da, txakurren egoera aldatu egiten dela, berdin eta goaz. Txakurrek ez dute ulertzen eso de salir a pasear por pasear. Osea, azken baten beraientzako da antinatural, beraiek die de manada eta de territorio. Orduan, beraiek esaten dute, etxen jana balin badau, etxen ure balin badau, eta etxen lasaitasuna balin badau, ¿pa qué nos vamos a liar a la calle? Orduan, hori ez dute ondo ulertzen, ze gertatzen da, paseo batek ez balin badauzke rutina honak, txakurre betik egongo da, bere distrakzioa edo bere bete beharra bilatzen. Orduan, zure txakurre balin badau, zurea, o beste batena balin badau, bere distrakzioa bilatzen, edo gehienetan gertatzen den bezala, bere territorioa, entre comillas, defendatu nahien, ze hori txakur gehienak daukete. Geoza urrutiko junetxetik, da, que nos estamos alejando, por si acaso voy a mear aquí, y ahora otra vez aquí, azkenen territorio ingurun daudelako. Orduan, egoera hortan, evidentemente, zu ezintzea jun, a ver si tiene una garrapatita en la oreja, te esango dizu, oye, tía, ¿qué andas? Orduan, berez, binkulo bat itxita balin badau, utzin barko lizuke, zergatik. Beak pase hori, nahiz eta beak ez ulertu, zutaz fiatzen delako. Baina ez balin badau binkulo bat ondo itxita, eta ez gaizki hartu, denak nik baita nire txakurrekin berdina gertatzen zaite, baina ez balin badau binkulo bat ondo itxita, kalen beha dau, a lo que está. No me vengas ahora con la oreja, tía. Déjame a lo mío. Orduan, takit erantzun duten, baina... Besterik? Hori izan balin bada aldena, mila esker etortzeagatik eta hurren arte.